Ultzama bilakatu da ondjoaren paradisu. Hau dira tripakia, nahiko ona dira. Hau oso ikusgarria da, hau da trompeta de los muertos. Belateko mendietan ondjo eta zizamota ugari dago eta ondjozaleak jakitun dira. Polemika sortu zuen duela urte batzuk ondjotara joateko ordaindu beharreko paseak, baina prezioa ia simbolikoa izanik, urtetik urtera ondjozale kopurua igoz doa. Ondjoak esate baterako ez dira asko atera, izan dugu bi kolpe bai irailean eta bai urrian, baina jende asko pasatu da parke mikologikotik. Ondjo gutxi aurten, baina jende asko eta guztien eskura mikologia aholkularitza. Ezagutu beharreko ziza da hau, Amanita phalloides, goxoa omen da, baina guk ez dugu probatuko. Probatzen duenak soilik behin jaten du, hilgarria baita. Holkoa beti lehenengoa da ezagutzen ez duguna ez dugu jaten. Datorren asteburuan akitutzat emanen dute denboraldia eta amaiera festa gisa ondjoaren eguna egin dute Larraintzarren.